eskerrik asko Ona zera temoi erdu Askatasuna nahi baitiote Bia lagun asko ikendu Elkartasuna erakusteko Elkarturik angaudegu Herri oso bat kontra dagola Erakutsi behar dugu Erakutsi behar dugu Iberria dugu aurrean Eta atzean iluna Argatik behar da antolatu Herriaren erantzuna Konpromisoa egiteko prest Gaudena elkartasuna Azken batean hori da denok Libre egingo gaituna Libre egingo gaituna Bueno, uste dut, azalpen gutxi da hola mamara Euskal Imaginario Kolektiboan Espainiar Justiziak zer suposatzen duen. Ikusi dugu aste honetan zehar, uste dut, bi auzietakoek, jendeak zortea opa digula. Zer aski inok ez duelako justiziarik, espero, Espainiar auzitegi hoietatik. Aste bakarrean, berren Euskal Herritar inguru, Espainiako auzitegi nazionaletik pasa behar izan dugu. Ez da kontu berri bat ere, urte luzeetan, herri honetan, bizizan den irudi bat delako. Baina 2013ko urrian ikustea hori, bai da gutxienez, esanguratsua. Aste honetan zehar, frogak deitzen dituztena ere, oso, bueno, oso eskuzabela izatea da horiei frogak deitzea, gutxienez kriminalizatzeko frogak deitzea, gazte independentisten kasuan, ikusi ditugu, gazte asamblearetan egindako dinamikak, kalean egindako dinamikak, gazte topagune bat antolatzean un 10.000 gazte independentistek herri honen etorkizunaren alde egiten duten, ba, terrorismo edo talde terroristako kide izateko froga bezala aurkezten dituztenean, edo, ba, bigarren egunetan ere, ezker abertzaleko ordezkarien aurkako epaiketa horretan ere, ikusi ditugun dinamika politikoari lotutako frogetan, parlamentuetan egindako adierazpenak, kalean egindako dinamikak, beraz, horiek ez dira frogak. Eta ez da baino lehen konstatatu behar duguna da, porrot batetik abiatzen dela, epaiketa hauek porrot batetik abiatzen direla. Azken 15 urteetan, ezker abertzalearen dinamika politikoa kaletik ateratzeko saiakera baten ondorio dira, orain epaitzen ari direnak. Baina 2013ko urrian esan dugu horretan porrot egin dutela. Herri honetan ezker abertzalea indartsu jarraitzen du, indar politiko oso esanguratsua da, botera alternatiba da, beraz kaletik ezker abertzalea ateratzeko saiakera horretan porrot egin zuten eta epaiketa hauek porrot horren ondorio dira. Eta bigarren kontua, azpimarratu nahiko nukeena, anakronismoa da. Garaiz kanpo datorren epaiketa bada eta herri honen gehiengoaren borondatearen aurka datorren epaiketa. Lehen ere zuen zentzurik, agerikoa da, dinamika politikoa kriminalizatzeak lehen ere zuela zentzurik. Baina ere zentzu gutxiago du, azken bi urteetan gertatu direna gertatuta gero. Zehazki, gainera, aieteko konferentziaren bigaren urte urrenean abiatu dira epaiketa hauek. Euskal Herrian bide berri bat, konponbidearen aldeko bide berri bat irekita dagoenean. Eta lehen ere, asko gulertzez bagenen ere, orain, herritaren gehiengoaren artean dagoen galdera da. Orain, nolatan orain. Ba hori da, estatuak momentu honetan herri honetzat duen jarreraren erakusgarri nabarmenena. Azkenetik aurrera, berriz ere, Batasuneko epaiketa abiatuko da. Eta gazte independentisten kasuan oso kontu larri bat biziko dugu datorren ostegunean. Torturatzaileek Espainiako Auzitegi Nazionalean deklaratu egingo dute lekuko gisa. Onartezina da, Argentinako epaile bat etorri behar izan da Espainian frankismo garaian izan ziren torturak argitzeko eskatuz. Eta torturatzaileak atxilotzea eskatuz. Zer pentsatu behar dugu? Beste 40 urte itxoin behar ditugula torturaren zigorgabetasunaren inguruko mantu ilun beltz hori askatzera. Hori izin dugu onartu. Eta iragarri nahi dizuet ostegunean
estatuari begietan horrez horre begiratu eta esango dugu ez dugula onartuko torturatzaileen zigorgabetasuna gure epaiketan erabiltzerik. Zita berri bat ere bai. Gaurko dugunaz geroztik, iraren badakizu urriaren 26an Bilbon izango dugula zita garrantzitsu bat, herritarren garaia izango den zita garrantzitsu bat. Eta hasierako itzuliz, esaten dizuen jendeak, zortea opa digula inork ez duelako justiziarik espero. Neguk esan dizugu guk ez dugula zorterik ere espero. Herria da, espero dugun bakarra, herriak soilik, herritarrok soilik lor baitezakegu estatuaren itxikeria horretan pausoak eman, epaiketauak berarentzat onura baino kalte bihurtzea, balantza hori itzulia ematea eta Luis Beniren kasua Iruñako gogoratuz, espetxera duan azken euskal militante independentista izan behar da. Herritarra bakarrik lor dezakegu hori, horregatik ez dugu zorterik espero. Justiziarik ez da, bueno, ez da pentsatu ere hori badak iguztela izango eta espero dugun bakarra da herri honen balioa eta indara alako izatea, nun estadua konponbidearen aldeko urratsak eman behar izatea. Hori, elkartasunetik konpromisora pasata, desobedientziaz libre izan da soilik lor dezakegu. Ditugu, eta agerikoa da, bideo horretan ezinbesteko garrantzi izan duela azken hilabetetan ba, indartzen ari garen marea laranja hori konponbidearen alde gaur libre izenburuarekin daramun daramagun kolore laranja hori. Bideo honetan mugarri ezinbestekoa hemen bertan Donostian bizi izan genuen bulebarean ere gizen aske gune horretan ilusioz eta errepresaren aurkako borrokan mugarri berri bat jarri zuen bide horretan. Gaur, mugarri horretan protagonista izan zen baten hitzak ditugu lagun, Oier Lorenterenak. Oier Lorentek espetxetik igorri dugun gutuna. Arratsaldeon guztioi, haupa zuek. Lehenik eta behin, eskerrik asko guztioi, gaurko ekimenean parte hartzen uzteagatik. Guretzat, ore bat da, naiz eta fisikoki, bertan egon ezin izan. Ekitaldi honetarako gutuna bidatzi behar nuela esan zidatenean, sekulako oroitzapenak etorri zitzaizkien burura. Guztiz aseko ninduten momentu eta pasarteak, zuekin guztiekin pasatakoak aske gunean, oroitzapen unkigarria eta sentikorra benetan. Eskerrik asko guztioi. Gogorapen horiek guztiek, zue guztion artean, bete zenituzten zeuen artean, adore eta konpromisoa izan zen, aske eguneko esperientzia baliagarria bilakatu zuena. Zue guztion konpromisoak egin zuen, biharko herri harresiaren lehen aletxoa osatu zuenak, zuek denak izan zineten arduradun, hasieratik, amets hori errealitate bihurtu zenutenak. Eskerrik asko guztioi berriro ere. Zoritxarrez, asko dira urtaro honetan ere epaitu eta zigortu nahi dituzten euskal herritarrak, euren militantzia politikoagatik. Eta horien barne eta barne gazte militante izateagatik epaitu nahi dituztenak ere. Militante kideak, euskal herriko nahi arrebak, gazte militantzia politikoa zigortzeko beste eraso baten aurrean gaude. Baina militante ginenean, bagenekien, estatu zapaltzaileek gure herriko gazteria ere errotzeko autua egingo zuela. Eta hala ere, ehunka eta ehunka gaztek erabaki genuen gure eskubidea izan da gazte militantzian tinko mantentzea. Eta horrek egiten gaitu duintasun osoz, zigortu nahi dituztenei inongo lotxari gabe gure nortasuna adieraztea. Ez dugulako ezer, ezer ere ez ezkutatzeko, eta biharko Euskal Herri libre eta askea sinesten dugulako. Honekin batera, animo besarkada eta musuak musu bana helarazi nahi genieke gazte zigortze arriskuan dagoen bakoitzari, baita euren senitartekoi ere. Burua tente eta duintasun osoz militante politikoak izateagatik epaituko zaituztetelago. Baina arro gaude egindako lan politikoagatik, gazte militantzian parte hartzeagatik, eta hori ez digute inoiz kenduko. Haupa maitiak, animo eta utxi. Bestetik, zoriontzeko oso, Barainain eta Nafarraldean herri harresi sendoa bilakatzeko apustua eta esfortzua egin duzuen hori. Pixkanaka, harresi horren eraikuntzan behar den piezak osatzea lortu duzue. Zuena, eredua eta adorea.
Ta nola ez, besarkada bero bat Luis Goñi eta Xaporentzat. Espetxeratzean ere, prentxa bidez jarraitu du zuena ilusio biziz. Aupa zuek, maite zaituztegu. Eskerrak auzipetuak izan diren eta izaten ari direnen senitartekoei. Eskerrak ere epaitu nahi dituzten lagun, kuadrilla, ezagun guztiei. Eskerrik asko epaiketa hauek guztiak gelditzeko aportazio ezberdinak egiten ari zareten guztiei. Eta nola ez, eskerrik asko militanteei, egunerokoan proiektu hau osatzeko lanean zaudetenei. Eta bereziki, gazte militanteei, arro gaude zuetaz. Zuek guztiengatik osatzen ari da biharko egunean geldi ezina izango den Euskal Herria Harresia. Esperientzia ezberdinetatik ikasten ari gara. Besteak beste, 2007ko Bilboko Esperantzako Frontoikoa, Gasteizko ekimenea, Oarsoko gazte zigortuen aldeko ekimena, Barainaingoa, animo la hostia. Gertu gaude epaiketa eta zigor politiko hauek guztiak gelditzea posible egin behar dugu. Eta oso ondo goaz. Gure inguruetako bazter guztiak nahastu eta ingurukoak animatu eta gurekin batera elkartasunetik konpromisora salto bat emanez. Jarrera desobedienteak erakutsi eta herritik sortzen ari den uholde hau betirako hautsiezina izango da. Harresi bat osatzera joateko aukera bikaina daukagu. Sinisten dugulako eta zuengatik errealitate bilakatu daitekelako onerak zarete. Zuengatik, zuei esker, eskerrik asko bihotzez. Ez ahaztu eredua zuena dela eta gure herria. Guk bai maite zaituztegula. Gora Euskal Gazteria! Gora! Gora Herria Harresia! Gora! Oier Lorente, Dueñaseko espetxetik. Burutu dugun ekimen xume honen bidez, edo bi helburu genitun gaurkoan, batetik zan salaketa bat egitea, aste honetan hasi diren bi epaiketa politikoen kontrako salaketa bat egitea, babesa ematea ere bertan dauden Donostiar auziperatu guztiei, baino baita ere aldi berean, bertan dauden Donostiar, auzi horretan epaitzen arien Donostiar guztiei, eta baita ere, bide horretan ere gure konpromisoa azaltzea eskubide zibil eta politiko guztien defentsa. Hori da gaurko ekimen xume honen lehenengo helburua, eta bigarrenik gaurkoan nahi genizuen aurkeztu Donostian burutuko dugun jaialdi bat. Eta jaialdi hori da hemen ikusten duzuen kartel honek iragartzen du jaialdi hori. Baina ikusten dezuenez, jaialdia bera ez dago. Egitaraurik ez dauka jaialdi horrek. Ikusten dezuen bezala kartelan bakarrik efetxa bat jartzen du, martxoak amabosteko data, eta hori iragarri nahi genuen gaurkoan. Data horretan, Donostian, ekitaldi edo jaialdi handi bat, erraldoi bat burutu nahi dugula. Baina aldi berean, gaurkoan nahi genizuen esan, ekitaldi hori bakarrik guk landu beharko dugula. Eta bakarrik lortuko dugula jaialdi hori aurrera ateratzea, lortzen baldin badugu, hor jartzen duen esaldi horretan aipatzen den bezala, bakarrik jaialdi hori aterako aurrera elkartasun egitik konpromisorako jauzi hori edo pauso hori ematen badugu. Beraz, martxoak 15ean ez dugu egin nahi ohiko jaialdi bat. Betxo, ez da ez dugu nik antolatu nahi horiko jaialdi bat, ez eta antolatzailerik ere ez dugu jaialdi horrek, nahi. Kusten dezue, fetxa bat, lema bat, eta hori nahi dugu bilatu martxoak 15ean. Gu guztiok, martxan jartzea, gu guztiok elkartasunetik konpromisora jauzia ematea. Eta nahi dugu martxoak 15ean izatea gu guztiok, eta gu guztiok lortzen ditu konpromiso horien, ispilu bat. Beraz, lortzen ditu konpromisoen ispilu bat izango da martxoak 15ko eguna Donostian. Beraz, gu guztion esku dago. Eta zer lortu beharko dugu martxoak 15ra bitarte horretan? Lortu beharko ditu gu guztion, eta gu guztion diogunean ez da ni ez, holtza honetan egon direnon lana, lortu beharko dugu zuen guztion aktibatzea, eta zuen guztion konpromiso bat eskaintzea martxoak 15ko egitarau hori osatze bidean. Baina ere gehiago, zuek ere
izatea konpromiso horiek biltzen dituzuenak ere zuen auzotan, zuen bizilagunen artean, zuen ikastetxetan, zuen lantegietan. Eta egun horretan beharko ditu konpromiso asko. Konpromiso asko eta oso ezberdinak. Beharko ditugu kantariak, oholtza baten gainean kantatzeko. Kantariak, taldeak, dantza taldeak beharko ditugu, dantzaria beharko ditugu, trikitilariak beharko ditugu, sukaldariak beharko ditugu, turnak eta turnoak egiten dituen jendeak beharko dugu. Baina aldi berean, horren antolaketan ere, beharko dugu, diseinatzaileak beharko ditugu kartel bat egiteko iragartzeko martxoak 15an egingo dugu jaialdi hori. Beharko dugu jendeak kudeatzeko martxan jarri nahi dugun edo hori da gure asmoa behintzat, kudeatzeko martxan jarri nahi dugun webgune bat, eta bar luze bat, bai. Gure asmoa beraz, hau da, martxoak 15an behintzat, zerbait handia nahi dugu egin Donostin. Eta lokazio horrekin aurkezten dugu gaur hutsa dagoen kartel hau. Baina hori, berriro errepikatzen naiz, hori ez dugu lortuko zai galduna dauden horbait egau antolatzea. Gu guztiok, eta hori da gaur traslatu nahi dizuegun mezu nagusia, gu guztiok gara martxoak 15eko egun horren protagonistak, eta gu gara egun hori handia izatea edo ez, gure esku dago eta hori lortuko dugunak gu guztiok izango gara. Bukatzeko mezu bakarra botatzea. Lehen jonek uste eta aipatu egin duela. Egia da eta urte luzetan frogatua gelditu da. Eskubideak estatuek ez dizkigute oparituko. Eskubideak irabaziko ditugu. Eta epaiketak ere, aste honetan bertan hasi diren bi epaiketa hauek, ez ditu estatuak bere kabuz geldituko. Hori argi dago, hori guk gelditu beharko dugu. Eskubideak guk irabazi beharko ditugu. Eta bide horretan, beharrezkoa da jauzi hori ematea. Elkartasunetik, konpromisorako jauzi hori ematea. Beraz, bukatzeko, hori, martxoak 15an, zita dugu. Bide horretan gogoratzea ere, urrengo larun batean, urriaren 26a lehenengo zita dugula, manifestazio nazional bat. Denoi juteko gonbita luzatzea, ondo denean, lanera, gure auzoetan, konpromiso hori biltzera, eta ea benetan lortzen dugu martxoak 15eko zita hori handia izatea. Besterik gabe, lanera guztiak. Harro egin honatzen
corazón de ser acá. Es gaitu bela, askatuko. Bandera trapu bat da, aizerik ez badare. Ay, sé que es para ver.